Defentsarako plataformak deitutako lanuzte mugagabearekin. Gauerdian hasi dute greba eta helburu nagusi bi ditu protestak batetik, kargatzaileak presionatzea, garraioaren tarifak egungo kosteetara egokitzeko eta bestetik, Nafarroako eta Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuei sektoreak bizi iraun dezan, beharrezko dituen neurriak har ditzaten eskatzeko izan ere, erregaiaren prezioa dela eta kamioiak geldirik izatea lanean aritzea baino errentagarria dela azpimarratu dute garraiolari askok eta eskatzen dute besteak beste garraioaren tarifak erregaiaren prezioaren arabera berrikustea. Arratsaldeon guztioi lanuzteaz gain mobilizazioak iragarri dituzte euskal garraiolariek hala aste artean Iruñan eta asteazkenean Gasteizen protestak egingo dituzte administrazioei neurriak eskatzeko. Grebaren tamaina aintzat hartuta eragina hainbat sektoretan atzemango da, tartean industrian eta merkataritzan Jon Altuna hiru sindikatuko ordezkaria jarraian. Egoera larria da, ez? Jasanezina, errepidean egunero dabilenak, beste remediorik ez daka, eta dagoen presietan, igual loben lotxan geratzea, ez? Euskeria irabazteko edo dirua galtzeko, lehendik ere garraiolariek zezailtasuna dituzten, eta, eguneran, oso, ez dakit, arazo handia dakatez. Eta Ukrainako gatazkak krisi edo gerra energetikoa ere ekarri du izan ere tentsio geopolitikoek egungo eredu energetikoaren egitura ahula azaleratu dute. Errusiako gasarekiko menpekotasuna murriztu nahi du Europar Batasunak, halere ez dirudi deskarbonizaziorako apustu sendorik dagoenik, ez da energia fosilak alboratzeko estrategiarik. Garbine Manterola Europar Batasuneko finantza jasangarrietako plataformako kidea izan dugu, gurean gaur magazinan hain zuzen ere, eta alaxe iritzi dio taxonomia berdearen ahultzari. Nahi balin badugu 2050 urterako ingurumenarekiko errespetuzko gizarte bat izan, eduki behar ditugu aktibitate ekonomiko jakin batzuk. Bide luze horretan diru asko beharko da, ze gaur egun bai gehala ingurumenarekiko kalte handiagoa egiten, ez? Bide luze horretan nola egin dezakegu aldaketa hori egiteko? Besteak beste beharko da teknologia, beharko da zientzia, baina baita ere beharko da dirua. Dirua benetan aldatu edo aktibitate ekonomiko horietara bideratzeko. Ukraina alpatuta jakina da gerra ez dela soilik armekin egiten, besteak beste gerra komunikatibo bat ari da une honetan aurrera eramaten eta ez Errusia eta Ukrainaren eskuetatik bakarrik. Gaiari heltzeko Julen Orbegozo Euskal Herriko Unibertsitateko komunikazio irakaslarekin egin dugu konexioa lehenago, informazioa eta propaganda bereiztea zail egiten den honetan, informazioa kontrastatzeko beharraz horrela aritu da kazetaritza irakaslea. Bestea aipatu duzu moduan, maila komunikatiboa izango litzateke. Eta maila komunikatiboan gerra ematen ari da, adibidez, markoan edo justifikatzeko orduan gerra nun kokatzen den herrialde bakoitza edo bando bakoitza, ikusten dugu hor gerra bat eman daitekela, simboloen sorkuntzan ere gerra bat ematen da, eta baita ere orokorrean gerra garatzen doan heinean, alde bakoitza garatzen duen errelato horretan gerra bat ematen dela esan dezakegu. Nazioarteko gaiekin jarraiki, Frantziako barne ministroak Korsikara joango da asteazkenean, uharteko hautetxeekin elkarrizketa ziklo bat irekitzeko. Atzoko istiluetako indarkeria gaitzetzi du honek, 77 lagun zauritu dira, prefeturaren azken kontaketaren arabera. Iban Kolona preso politikoari sostengu adierazi nahi izan diote Bart Bastian elkartutako 15.000 lagunek eta Frantziako estatuaren politika salatu. Polizia frantsesaren errepresioa handia izan zen. Atzo dirudienez, Frantziako polizia muniziorik gabe gelditu zen eta horregatik bukatu ziren istiluak. Koman jarraitzen du preso korsikarrak jihadista batek espetxean eraso egin zionetik. Alderdi autonomistek, independentistek eta ikasle mugimenduek bat egin zuten atzoko deialdiarekin eta jende andana bildu zen bertan. Bastiako auzitegitik prefeturara ibili ziren istiluak izan ziren manifestazioa amaitutakoan eta Frantziako zerren egiturari su eman zioten. Pasa den astean, Jan Castex Frantziako lehen ministroak berezikin
zainduriko presoen estatusa kendu zion kolonari. Haren osasun egoera larrian eta Arlesko kartzelaren azken txostenean oinarritzen da erabakia. Haserrea eragin zuen erabakiak eta eragile askok Frantziako gobernuaren trufa salatu zuten. Giroa baretzeko asmoz, Frantziako lehen ministroak erabaki zuen Pierre Alessandri eta Alain Ferrandi Korsikarrei ere estatusa kentzea, giroa gehiago nahasiz. Eta gurera bueltan Bidasoa ibaian desagerturiko migratzailea bilatzen jarraitzen dute. Gaur 3 pertsona saiatu ziren herenegun arratsaldean ibaia gurutzatzen, baina horietako 2 baino ez zuten lortu beste aldera iristea. Horiek eman zioten abisua Frantziako poliziari. Testuinguru honetan Irungo Harrera Sareak elkarretaratzea deitu du Euskal Herri osoko erakundei beharrezkoa den korridore humanitarioa bermatu dezaten eskatzeko. Bien bitartean Xabier Legarreta Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak gaur ere berretsi du pertsonen zirkulazioa bermatzea aldarrikatu behar dela. Hone transito seguruak beharrezkoak direla bai Ukrainiatik datozen jententzako, baina baita ezin garaztu oraindela urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. Eta lerroburuekin bukatzeko Gernikan izan da Koldo Otamendi musika zuzenan telebista saioko aurkezlea, audientz taldea ezagutzen. Tolesturak izeneko diskoak aitzakia eman dio musikataldaren 25 urteko ibilbidea berreskuratzeko. Gaizka isuntza musikariak ala laburtu ditu azken urtetako sentsazioak laster ikusiko dugu gehiago. Ikusten dut ez beste euskal talde batzuk eta ikusten dut evoluzionatu egiten dabela, baina ikusten dut evoluzio horretan antzekotasun handiak daudela, eta hori ikusten dut adibidez gurekin hasi ziren, gure generaziokoak diren hainbeste talderekin, ezta? Bai pentsatzen dut asko aldatu dugula eta estilo ezberdinetako diskoak egin ditugula, baina nik zalantza egiten dut hori dan barneko pertzepzio bat, edo agian kanpotik hori ikusten dan asko aldatu dugula. Lerroburuak horrela heldu die eguneko argazkiari Tradisna Nafarroako garraio sektoreko patronaletako batek eta 3 Euskal Herriko garraiolari autonomoen sindikatuak greba eguna dute. Gaurkoa horrela garraioaren defentsarako Espainiako plataformaren deialdiarekin bat egin dute. Prezioen igoeraren adibiderik garbienetako bat da erregaiaren prezioarena eta besteak beste horri lotuta iritsi da lanuztea. Bilbon da Iara Durreta kazetaria iragan astean hasi ziren greba hotsak garraioan zer gehiago dakigu. Gaurtik aurrera greba mugabean dira Hego Euskal Herriko eta Espainiako estatuko milaka garraioilari. Erregaiaren prezioaren igoera tarteko protesta egin dute. Izan ere sektoreak laguntzak behar dituela nabarmendu dute garraioilariek. Eta Tradisna Nafarroako garraio sektoreko patronetako batek eta 3 Euskal Herriko garraioilari autonomoen sindikatuak bat egin dute deialdiarekin. Nafarroan grebaren eragina agerikoagoa izaten ari da. Prezioen igoraren adibiderik garbienetako bat da erregaiaren prezioa. Bada, Hego Euskal Herriko eta Espainiako estatuko milaka garraioilariek greba mugabea hasi dute. Erregaiaren etengabeko prezio igoera tarteko. 3 sindikatuak eta Nafarroako garraioilarien elkarteak bat egin dute Espainiako garraioaren defentsarako plataformak deitutako lanuzte mugagabearekin. Izan ere erregaiak duen prezioa ikusirik, garraiolariek hobetutela etxean geratzea nabarmendu du Jon Altuna 3 sindikatuko kideak. Dagoen prezioetan, igual hobeto etxean geratzea, ez? Euskeria irabazteko edo dirua galtzeko, bakigu lehendik ere garraiolariek zezailtasuna dituzten, eta, eguneran oso, arazo handia dakatez. Bi helburu nagusi ditu greba horrek, batetik kargatzaileak presionatzea garraioaren tarifak egokitzeko, eta bestetik Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari sektoriak biziraun dezan beharrezko dituen neurriak har ditzaten eskatzeko. Eta ordezkariek aurreikusi dute lanuzteak luze joko duela, eskakizunen zerrenda luzea delako. Abenduan neurri batzuk adostu zituzten Espainiako gobernuarekin, baina horiek bete egin behar direla salatu dute. Iñaki Goñi Tradisnako kideak adierazi duenez prezioa nahita nahi ez jaitsi behar da. Hombre, garraioen igora, hoi behiretu bartzen nahite nahi ez, eta gero gasoiaren igora jaustea pizke bat, edo ez dakit nolengo den gobernak, edo nolen barduen, baina
painpin prezioa jautsi behar da nahiten nahi, ezinezko da horrela, jendia dago ezin ailegatu. Erregaiaren prezioa dela eta kamioiak geldirik izatean lanean aritzea, baino errentagarriagoa dela azpimarratu dute garraiolari askok eta askok. Eta lan usteaz gain mobilizazioak iragarri dituzte Hego Euskal garraiolariek. Izan ere, Ukrainako gerrak agerian utzi du beste bat konturen artean krisi energetikoa. Bada asteburu honetan, La Palman bildu dira Estatu Espainoleko erkidegoetako ordezkariak eta energiaren prezioen eragina arintzeko neurriak indartzea adostu dute, ez da Iara Deurreta? Inflazioa gora doa mugarik gabe Ukrainako gerrak eraginda. Energiarekin lotutako produktuen prezioak ez dira sekula egon orain bezain garesti eta okerrena da egoera geopolitikoak iradokitzen duela, gas, gasolina eta argindarraren garestitze horren iraupenak luze joko duela. Horrek gainera sindikatuek ohartarazi dutenez, lan gatazkak ugarituko ditu eta grebara deitzeko prest agertu dira sektore batzuetan. Egoera horrela, bart Espainiako gobernuak eta erkidegoek energiaren prezioaren eragina arintzeko neurriak onartu zituzten. Tartean, berapen fiskala. Gainera, Alemaniako lan erregulazio sistema aplikatzeko eskatu dio Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Espainiako gobernuari. Pandemian egin zen bezala, uste baitu, enpresa asko euren jarduna eteten ari direla elektrizitatearen eta energiaren kostua delata. Eta Maria Txibite Nafarroako lehendakariak bere aldetik iragarri du foru erkidegoak martzan jarriko duela asteon Ukrainako krisiari erantzuteko planari ekarpenak egiteko tartea. Batez ere, aipatu bezala Europar batasun energetiko bat behar dugu. Azken batean nik uste dut badauzkagula, Euskal Autonomia Erkidegoan txirotasun energetikoa pairatu egiten dutenentzat baditugula diru laguntzak, baina herritar guztiok eraginduak gaude. En lo que tiene que ver con la afectación económica que ya estamos viviendo, que nuestras industrias lo están viviendo y que también las familias lo están sufriendo, desde luego, bueno, pues aportaremos a ese plan nacional. Nosotros como comunidad ya hemos convocado a los agentes sociales y a los agentes económicos, al Consejo Económico y Social, para hacer nuestro propio plan y para aportar también al plan de España. Bada gerraren lokatzak mintzagai Euskal Herria hasia da nabaritzen, Ukrainako gerraren ondorioak, argindarraren eta gasaren prezioak iazkoekin alderatuta 8 aldiz biderkatu dira. Energien garestitzari lehen gaien prezioen igoera batu zaien eta itsasoko garraioa ere ikaragarri garestitu da. Elikagaien sektorean bestalde adi begiratzen diote gerrari Ukraina baita, ekilore olioaren munduko produktore nagusia eta gerrak eten egin ditu importazioak. Testuinguru honetan jarduna eteten hasi dira zenbait enpresa Udane Arbeo. Ukrainako gerraren eraginez Euskal Herriko ekonomia ere sufritzen ari dela ikusi dugu azken astean. Energia, lehengaiak eta garraioa egunero entzuten ari garen hirukotea. Egoera honetan jarduna eteten hasi dira zenbait enpresa enplegua erregulatzeko espedienteekin batera eta jakina da Ukrainako gerraren ondorioek egoera larria ekarriko diotela industriari. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Argindarraren eta gasare prezioak iazkoekin alderatuta 8 aldiz biderkatu dira orain. Energia kostuen garestitzonen erdian Sestaoko ArcelorMittal eta Olaztiko Cementos Portland dira neurri bereziak hartu dituztenetako batzuk. Energien garestitzari lehen gaien prezioen igoera batu zaie. Arrasateko Fagor makina erremintako konpainia adibidez ez da argindar kontsumitzaile handia, altzairutegiak eta porlanaren sektorekoak bezala, baina burdin asko behar dute makinak egiteko eta lehen gaiak izugarri igo dira. Hala nola kubrea edota burdin lingota gehien bat Ukrainatik importatzen dena. Gainera itsasoko garraioa ere ikaragarri garestitu da. Fagorren kasuan salmentak mundu zabalean mugitu behar dituzte eta kontainerraren prezioa ez da sekula egon oraingo prezioetan.
Dena den gehien sufritzen ari direnak energia kontsumitzaile handiak dira, adibidez galdategiak. Ukrainako gerrak ezin eutsizko egoera batera eraman ditu Martial Alzaga AFM Euskadiko eta Nafarrako galdatzaileen elkarteko presidenteak dioenez. Epe motzean dene gelditu beharko dutela aurre ikusten du. Elikagaien sektorea ere hasi da nabaritzen ondorioak. Ukraina da ekilore olioaren munduko produktore nagusia eta gerrak eten egin ditu importazioak. Janari mexikar eta dietetikoak ekoizten dituen Nafarrako General Mills multinazionaleko lantegiak enplegu aldi baterako erregulatzeko espediente bat aurkeztu du bere 800 beharginentzat. Enpresak azaldu du 80 tona ekilore olio erabiltzen dituela fabrikak astero, guztia ukrainar jatorrikoa. Olio hori gabe ezin omen ditu bere produktuak egin. Arrain kontserbetan ere adi begiratzen diote Ukrainako gerrari. Haien produkzioaren 160 inguru ekilore olioarekin egiten dute, eta besteak beste Moldavian, Frantzian eta Argentinan ere produzitzen den arren 170 Ukrainatik ekartzen dute. Horiek ala gobernuei eskatu diete premiazko neurriak hartzeko ala nola muga zergak eteteko. Aiara Durretarekin bueltan, Sestaoko ArcelorMittal izan da, gerraren ondorioz jarduera eten duen euskal enpresetariko bat, bada gaur bertan jakitera eman denez, merkatuen eta lehiaren Espainiako batzordeak 24 milioi euroko isuna jarri die Arcelorri berari, Sidenorri eta Balboa enpresari uste baitu, txatarra erosteko prezioan ados jarri zirela, bada beste daturik Aiara? Bai, horrela da, 24 milioi euroko izuna ezarri die Sidenorri, ArcelorMittali eta Balboari datuak partekatzeagatik merkatuen eta lehiaren Espainiako batzordeak erakundeak egeztatu baitu 3 trukatu zituztela. Txatarra ferikoaren hornitzaileei eskaini nahi zizkieten etorkizuneko erosketa prezioei buruzko datuak, baita altzerutegien geldialdi teknikoei buruzkoak ere, eta horri esker enpresak gai izan ziren txatarra eskariaren berakada aurre ikusteko eta prezio txikiagoak eskaintzeko ere. Bestaldetik Aiara, itxialdi handiaren bezperan zen Euskal Herria orain 2 urte, egun gutxian ikusi zen osasunaren arloko krisiarekin batera, ekonomiarena zetorrela enpresak ixten hasi baitziren, bata bestaren atzetik, urteurnaren karietara agerraldia egin du LAB sindikatuak Iparregoa Fundazioarekin batera, osasungintza Hego Euskal Herrian eraldaketa baten beharra izeneko txostena aurkeztuta, zer barnebiltzen du lanak Aiara? Gaurkoan LABek ikusmiran astelehenaren azken zenbakia aurkeztu du. Oraingoan, osasungintza Hego Euskal Herrian eraldaketa baten beharra deiturikoa. Zehazki, itzialdia ezarri zutenetik 2 urte betetzen diren egunean aurkeztu du LABek txostena. Txostenak azken urteotan osasungintza sisteman egon den eboluzio kezkagarriaren inguruko datuak jasotzen ditu. Eta LABek erantzukizun politikoa exigitu die gobernuei. Gasteiz eta Iruñako gobernuek osasungintza arloan behin eta berriro egin dituzten erabaki okerrengatik. Izan ere sindikatuaren hitzetan, pandemia estres test moduko bat izan da. Eta azken hamarkadan LABek salatu dituen akatsak agerian geratu dira. Ondo da Aiara, gainera COVID-19aren pandemiari aurre egiteko bidean urrats garrantzitsua eman du gaur Ipar Euskal Herriak, aurrerantzean maskara ez da derrigorrezkoa izango barnealdeetan eta COVID pasaportea ez dute inon eskatuko. Azken 2 asteetan txertatzea agiria erakustean nahitaezkoa zen lekuetan soilik zegoen baimenduta, musukorik gabe sartzea, baina orain denera zabaldu da neurria, administraziora, lantegietara eta merkataritzara besteak beste. Ikastetxeetan ere izango du eragina neurriak, maila guztietako ikasle eta irakasleek maskararik gabe egoteko aukera izango baitute gaurdanik, bada ordea, salbuespenik, erietxeetako gaixoek, bisitariek eta beharginek maskara erabili beharko dute orainik ere. Eta Ipar Euskal Herria mintzagai bada bestelako berririk, Bidasoa ibaian desagerturiko migrantea ez dute atzeman. Martxoaren 12an pertsona migrante baten erreskatarei ekin zioten Lapurdi eta Gipuzkoa arteko Bidasoa ibaiaren inguruetan. 2 egunetako bilaketaren ondotik baina ez dute atzeman, haren 2 bidaidek biriatura heltzea lortu zuten bitartean. Irungo Harrera sareak elkarretaratzea deitu du.
Larunbat arratsaldean 3 pertsonak Lapurdi eta Gipuzkoa arteko Bidasoa ibaira salto egin eta bik baino ez zuten lurtu gurutzatzea. Sahara hegoaldeko beste 2 pertsonarekin batera ibaia zeharkatuz mugaren beste aldera iriste saiatzen aritzenean 3. desagertu egin zen. Ibaia zeharkatu zuten horiek eman zioten abisua Frantziako poliziari. Larunbatetik desagertutako migratzailearen bila ari dira, baina oraindik ez dute aurkitu. Ez da egon emaitzarik, baina bihar goizeko 8:00 berriro aktibatuko da gaur bezalako dispositiboa. Guardia Zibila, Ertzaintza, Irungo udaltzaingoa, Ipar Euskal Herriko eta Nafarroko suhiltzaileak eta Gurutze Gorria ari dira bilaketa lanetan, baita Frantziako segurtasun zerbitzua ere. Irungo Harrera Sarea jakinarazi du azken astean migratzaile ugari aritu direla ibaia gurutzatzen. Ez beharra aurreikuszitekela salatu dute eta gauzak horrela arratsaldeko 6:00 elkarretaratza egingo dute Behobiako zubian. Ipar eta Hego Euskal Herriko erakundei beharrezko korridore humanitarioa berma dezaten eskatzeko. Bien bitartean Xabier Legarreta Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak gaur ere berretsi du pertsonen zirkulazioa bermatzea aldarrikatu behar dela. Honek transito seguruak beharrezkoak direla bai Ukrainiatik datozen jenteentzako, baina baita ezin garaztu oindala urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. 2001an 3 pertsona hil ziren Bidasoa zeharkatzen saiatu zirenean. Jaia Karamoko Bolikostakoa 28 urtekoa itota hiltzen maiatzaren 22an. Abdullaheko Ulibali Gina Konakreikoa 18 urtekoa abuztuaren 8an hiltzen. 3. gorpu bat azaroaren 20an aurkitu zuten Bidasoako uretan, baina ez da ofizialki identifikatzerik izan. Gaiz aldatuta berriz, Ipar Euskal Herriko 59 herrik Europako hizkuntza gutxituen tokiko ohituna izenpetu dute pasaden ostiralean, itsasun egin duten ekitaldian. Bakoitza bere herrian euskara biziarazteko neurriak hartzera konprometitu da. Europako Kontseiluaren babespean ekimenaren sustatzaileek espero dute ondoko hilabeteetan herri gehiago batzea eta Euskal Hirigune elkargoak ere izenpetzea. Ekimen simbolikoa izan da ere, Gilen Iribarren Itsasuko alkatearen hitzetan egitasmoak erakusten du jendea prest dagoela euskararen aldeko urratsak egiteko. Engaiamendu simbolikoa da, gehien bat indar bat erakusteko eta borondate bat, eta hainbeste erribiltzea ostirala txalde batez guretzat importanta zen, erakusteko justuki jendea badela prest hizkuntzaren alde lan egiteko, eta Mexiko etxeetan ere garaia dela ekintzetara pasatzeko. Bada martxoaren 12 honetan Ipar Euskal Herriko hainbat eskualdetako 21 gazteek zuti gazte dinamika berria aurkeztu dute uztaritzen. Gazte problematikari erantzuteko mugimendu parte hartzaile zabal eta irekia gorpuzteko xedea erakutsi dute gazteek. Aiala Urteaga bozeramailearen hitzetan, dinamika berri honekin militante gazteek mugimendu abertzalearen lekukoa hartu nahi dute. Izan ere, gazte borrokari bultzada bat emateko garaia dela uste dute. Urteagak gehitu legez, inoiz baino gazte ezkertiar eta abertzale gehiago herriaren alde lanen jartzeko momentua da. Egon ondoko asteetako deialdietara, aurkezpen eta ekimenekin ate joka heldu dira. Zuti gazte dinamika gorpuzten joan berden mugimendu baten abiapuntua besterik ez da. Parte hartzailea, irekia eta zabala izan behar duena. Gazteok oraina aldatu nahi dugu. Euskal Herriak eta Euskal Herritarrek etorkizun hobea izan dezaten, zuti gazte! Lapurditik Arabara abenduan Araban integrazioa eskatzeko aldarria abiatu zuten berriz Trebiñuko eta Argantzongo udalek akordio bateratu baten bidez momentu hartan ekimena bertan bera uzteko exigitu zion Gaztela eta Leonek, baina orain debeku altxatu die bi udalei estilanao. Trebiñuko bi udalek Araban integrazioa eskatzeko aldarria berpiztu zuten abenduan akordio bateratu bat sustatuz. Otsailean akordio hori bertan bera uzteko exigitu zion Gaztela eta Leongo juntak Argantzongo udalari. Orain ordea Argantzongo udalak jakinarazi duenez Gaztela eta Leongo juntak atzera egin du eta Araban integrazioa sustatzeko debekua altxatu die bi udalei. Araban integratzeko prozesua biziberritzeari ekin zion abenduan Trebiñuko enklabeak, Argantzon eta Trebiñuko osoko bilkurek ekimen bateratu bat onartu ostean.
Otsailean, baina, Gaztela eta Leongo juntak akordio bateratu hori bertan bera uzteko exigitu zion Argantzongo udalari, autonomia erkidegoaren interesetan eragin negatiboa zuela eta udalak ordenamendu juridikoa hautsi eta beste eskumena gainditzen zuela argudiatuta. Akordioa baliogabetzeko hilabeteko epea eman zion Gaztela eta Leongo juntak, baina azkenean Argantzongo udalak jakinarazi duenez atzera egin eta Araban integrazioa sustatzeko debekua altxatu die Trebiñuko udalei. Pablo Ortiz de la Tierro alkateak juntaren erabakia atzalotu du eta gogoratu du Trebiñu eta Argantzongo herritarrek eskubidea dutela Trebiñu Araban integratzeko behar diren bide guztiak irekitzeko. Zentzu horretan alkateak Arabako lurralde historikoan enklabearen integrazioa bultzatzeko asmoa berretsi du eta Gaztela eta Leongo juntak ekimenaren zilegitasuna onartu duela uste du. Eta kulturarlora jauzi egin da, aipatu dugu Lerroburuetan ere, Audienz musika talde gernikarra 1989an sortu zen, aurretik 1995an sortutako Ortozik taldetik, Gaizka eta Ager Insuntzak, Andoni Lauzirikak, Ruben Garatek eta Kepa Elgoibarrek osatzen dute taldea, beraiekin izan da musika zuzenean telebista saioko lan taldea. Nola ikusten dut Audienz musika, euskal musika panoraman, barrutik horri erantzutea ez da erresa hitzen. Igual kanpoko norbaiti galdetu beharko jakon, baina nik ikusten dut nahiko moldagarria dela estenatoki oso desberdinetan, bai jo izan dugu gaztetxetan, bai jo izan dugu tabernetan eta bai jo izan dugu antzokietan edo eta Arriaga antzokian. Nik uste dut repertorioak emoten dabela nahiko zabaltasun eta jendeari asko gustateako beti zuzenean ikustea eta danak esan dotzue, zelako plazerra dan ezta estenatokian olako dinamika erakustea. Ikusten dut ez beste euskal talde batzuk eta ikusten dut evoluzionatu egiten dabela, baina ikusten dut evoluzio horretan antzekotasun handiak daudela eta hori ikusten dut adibidez gurekin hasi ziren, gure generaziokoak diren hainbeste talderekin, ezta? Bai pentsatzen dut asko aldatu dugula eta estilo ezberdinetako diskoak egin ditugula, baina nik zalantza egiten dut hori dan barneko pertzepzio bat edo agian kanpotik hori ikusten dan asko aldatu dugula. Zeren gero, beste talde batzukin hitz egin ere eurek esaten doztie, bai, guk asko aldatu dugu eta nire pertzepzioa da bai asko aldatu duzue, baina soinua antzekoa da. Bai, guk disko bat grabatzen bukatzen dugunean beti galdera ikur handi bat sortzeakuta. Hau, nola atarako dugu, nola kaleratuko dugu, ez? Norbaitek eukiko agendugun manager bat, hau da suizidio bat, ez? Komertzialki ez da nondik harti, ez da etiketa bat jartzerik, ezin da hori, ez? Tolesdurak grabaketa bukatu zanien, galdera ikur hori inoiz baino handia bazan. Eta bi saiotan egin gendunez, 2020 eta 2021, geneko nahitxaki hori egiteko diska bikoitza eta zeuzelan disko bakoitzari kutsu ezberdin bat emati eta hori dena. Abestia hori, instrumentu askoko abestiak dira, textura asko, kapa asko, soinu asko, orduan, denok bere lekuak esaten, bai baseak, bai bateriagaz eta bajoak izan direz, base askotan simpleak baina oso finkatuak edo ondo pentsatutako golpeak. Asteleneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.